beste registro bat. Xabier Mendigurenek idatzi du, Aitziberrak erretak ilustratu du, hau ikusiko duzuen bezala, kolorea aipatu dugu, baina txuri beltza ere badakigu erabiltzen, eta beste teknika batzuk ere bai, eta txuri beltzean egindako ilustrazioak dira. Kasu honetan, beldurrezko historia bada, eta txuri beltza ez dihoak gaizki, ez? Nahiko oinarri klasikoak dituen edo oinarri klasikoak dituen ipuin tankerako bat egin du Xabierrek, eta, badakit elkar ezagutu zutela alako ilustratzaile zea batean, eta nik uste biak ere oso lana egin dutela, azkenengo emaitza lortzeko, ez? Beldurrezko liburu, historia. Kontatu dugu, nola ezagutu ginen eta nola esan. Liburu batzu jaiotzen dira, idazlearia pentsatzen izan idatziko dut eta sortzen du zerbait, eta gero marrazkilariari ematen zaio testua. Kasu honetan izan horrela izan, baizik Galtzagorri da haur literaturako elkartea, antolatu zuen halako jardunaldi ikastaro moduko bat, artelekun, eta izen eman zuten artean aukeratu zituzten 5 idazle eta 5 marrazkilari. Eta binaka elkartu gintuzten, patuak elkartu gintu. Eta ikastaroa ematen zutenek proposatu zuten bikote bakoitzari hartzazue ipuin klasiko bat, baina eman egiten zuten gainera ipuina, eta jolas egintzazue. Eta, 2 ipuin jarri zizkiduten aukeran, eta horietako bat zan Kartaloren ipuina. Kartaloren ipuina da literatura ez bakarrik euskal mitologiako ipuin zaharrenetako bat, bezik eta literatura europar osoan, ezta? Randerok ere jaso zuen Polifemoren mitoa, begi bakarra zeukan monstruarena, eta ipuinura irakurriz, zubererazko bersio batean gainera gogoratzen naiz, hemen zigutela, esaten duen nire artean. Kontxo, honek, hau guztiz modernoa da, hau da, gaur egungo beldurrezko historiak, hau da, bikote gazte bat, imaginatzen dut, iristen da, etxe galdu batera, eta han zoroa dago, auskalo zer egiten direla. Eta, orduan, erabaki nuen, historia zahar hori kontatzea, gaur egungo beldurrezko zinemako moldeen arabera. Eta hori izan zen egin duen lantxoa. Berez, eta ondoren etorri zen, Aitziber ilustrazio lana, txundituta utzi ninduena, Aitziberrek ez zuen aukeratu txuri beltza, esan ezagune, kolorerik ezin dugu sartu bildu monten ez, aukeran eukitan munduko kolore guztiek, egin esan zuen ez nik lapitzarekin ingo dut, eta bere lana beretan distira. Eta ez dakit zer gehiago esan. Historia oso laburra da, eta nirean ere badira keinuak pelikulai,